Gilles Rivier, ina nira mafrikarra idatzi du. Euskal Herriko mutil bat, ina berama dela nola errandezaken jakin nahi du. Nola heldu da Afrikara? Txikitatik, Afrikatik etortzen den guztia gustatu zaio, eta Burkina Fasoko herrixka batera joan da erakunde humanitario batekin. Liburu hau, Afrikako pertsonen ohiturak erakusten ditu. Eta hauek dira ohitura batzuen adibideak. Poligamia, emakume bat baino gehiagorekin ezkonduta egotea da, eta emakume bat alargun geratzen denean, bere senarroiaren anaiarekin ezkondu behar da. Ere, inaren bizitza gogorra azaltzen du. Burkina Fasoko herri honetan hitz egiten den hizkuntza idatzita dago, eta euskaraz ere. Liburu honen atal politena, inaren bihotz handia da. Zer gertatuko da inarekin?